Hori da bai, hori da, ongi etorriak berriz ere zuen irratira. Ongi etorriak ezazu irratira. Aurten ere, hemen gaude berriz ere 2021-2022 ikasturtean. Ezazu irratira zuen etxeetara eta zuen geletara eramateko. Eta nola ez, protagonistak, irratiaren protagonistak, zuek zarete. Hemen gara berriz ere uinetan, dantzan, tekniko eta speaker lanetan Ainara daukagu. Egunon, Ainara? Egunon guztioi, ongi etorri denari eta entzulegoari eta ongi etorri eneko. Eskerrik asko, Ainara. Zorte hon. Bai, hemen gaude gure 2021-2022 ikasturteko lehenengo ezazu irratiko saioan. Aurten, ikasturte honetan, hainbat gauza berri jartzeko gogoz gatoz etorri gara. Alde batetik, entzun duzuen bezala, sintonea berri bat sortzen hasi gara. Ez da, Ainara? Hori da, ikasturte berria eta abesti berria eta ea sintoni berri bat aurkezten dugun ikasturte berri honetan. Eta nik eredua jarri dut, entzun den lehenengo abesti hori jarri dut eredu bezala, eta ea sasoetako artista horiek esnatzen diren eta aurkezten dituzten beraien asmoak, proposamenak eta beraien abestiak. Nola da, estribilloa esan duzuena? Entzun dezagun denok, ezazu irratia. Badakizue, gai hori hartu eta zuek sortu zuen ezazu irratiko sintonia. Zuen modura. Bestalde batetik ere bai, pertsonai ezagunei edo famatuei edo famosoi egingo dizkiegu elkarrizketak, eta elkarrizketa horiek ekarriko ditugu ezazu irratira. Adibidez ezagutzen dugu Maialen Txorraut zein den? Lasartearra, ezta? Maialen Txorraut eskolara etorriko da, eta eskolara etorri baino lehenago igual elkarrizketa txiki bat egingo diogu, ezta? Bai, ondo iruditzen? Bai. Oso ondo. Eta hirugarren gai bezala, aldaketa bezala, aurten zuzeneko saioetaz gain, ezazutari lanak egiteko beste bide batzuk izango dituzu ere, bai? Adibidez, audioak ero bidali aldizkigu guri, eta audio horiek guk ezazu irratiko zuzeneko saioan jarriko ditugu. Ezazutaria izateko 3 arau behar dira. 3 gauza egin behar dira. Lehenengo gauza, euskeraz mardul eta sakon hitz egin. Bigarrena, saso eta zumaburuko ikaslea izatea. Eta 3. Zuen grabazioak gure emailera bidaltzea. Gogoratuko dugu emaila. 012-964irra@hezkuntza.net. Argi geratu zaizue? Ia, errepikatu dezakezue? 012-964irra@hezkuntza.net. Eta gaur gure zuzeneko saiora 6ako ikasleak etorri zaizkigu. Egunon! Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Gustora? Gogotsu? Bai. Vale. Bueno, zerbait urduri bezala, ezta? Zerbait orde sentitzen dugu tripetan, ezta? Hori ona da. Bueno, nortzuk etorri zarete gaur, aia? Ongi etorri denoi, 6ako ikasleak gara, eta hemen gaude Naia, June, Siena, Andoni, Laia, Ane eta Zuaitz. Gaur hitz egingo ditugun gaiak hauek izango dira: asteburuko eguraldia, eguneko menua, asteburuko agenda, proiektuak, pertsonai eskutua eta urtebetetzeak. Oso ondo, gai asko ditugu orduan jorratzeko. Zo egin du nire barneko putzuan, ikaratu nau bat batean sakon.
Biako ikasleak gara, asteazkenean arratsaldeko 7etan udazkena hasi zen, eta guk ongietorria eman nahi diogu. Ongietorri! Lehenengo olerki bat. Firin faran, ortoak apain, firin firean, ortoak airean, lurraren bidea, firin faran, ortoak apain. Ondoren abesti bat. Plisti-plasta, plisti-plast, mela, mela, zabalai. Plisti-plasta, plisti-plast, mela, mela, zabalai. Zabalai, zimbiti, zabalai, plisti-plasta, plisti-plast, mela, mela, zabalai. Eta bukatzeko musu bat! Azababa, pepete, lili polo, musu truk, ema musu zuk. Aio, pelaio! Aio pelaio! Bueno, esan bezala, aurten esazutariak izateko aukera gehiago izango duzue, eta hona hemen gure biako. Bidali diguten audio bikaina. Eskerrik asko kuadrilla! Aio pelaio! Egunon, Zuaitz. Egunon. Ze eguraldi iragarpen daukagu, gaurko eta astebururako? Gaur 23 gehienez. Gaur 23 gradu gehienez eta 15 gradu gutxienekoa egingo du. Ez du euririk egingo gaur. 12 kilometro orduko haizea egongo da. Lainoak nagusituko dute eta eguzkia tarteka ikusiko da. Bihar 23 gradu gehienez eta 18 gutxienekoa egingo du. Ez dut euriri egingo. 12 kilometro orduko haizea egingo da. Eguzkia nagusiko du, baina lainoak ikusiko dira. Igandean 23 gradu gehienez eta 16 gradu gutxienekoa egingo du. Ez du euririk egingo. 15 kilometro orduko haizea egongo da. Lainoak nagusituko dira, baina eguzkia tarteka ikusiko da. Beharki, Zuaitz, eskerrik asko. Kaixo denoi, gaur ostirala denez gaurko menua kontatuko dizuegu. Lehenengo plateran dilistak daude, bigarren plateran hegaluze freskoa tomatearekin eta postrea fruta. Honegin!
Izadi, Aimar, Eider eta Lara gara eta Sumendiaren albisteak kontatuko dizuegu. La Palma, Afrika iparraldeko kostaldeko uharte bat da. La Palman egun hauetan uhartea hazten duen sumendia lehertu da eta 1971etik ez da gertatu. Erupzio volkanikoa irailaren 19ko 3:04 hasi zen. Gure ustez erupzioa 2 aste iraunduko du eta 5.000 pertsona aterarazi dira. 2 kilometro falta dira itsasora iristeko. Zeuden bideo batzuk pizina batera joan zen eta kea toxikoa atera zen. Imaginatu zenbat kea toxikoa atera zen itsasora iristen denean. Espero dugu hau Dena laster bukatzea, zeren pertsona asko galdu dute bere etxea. Agur! Bueno, hemen daukazue, bigarren audioa, hau dira 6. mailakoak, gurekin konektatu direnak audio bitartez, ezazutari lanetan korresponsal bezala bidali ditugu, ara, La Palmara, abiegaskin batean bidali genituen, Lara eta hauek, eta bertara, La Palman egon ziren, eta bertatik bertara ikusi zuten zer gertatzen ari zen. Eta handik eman digute notizia, bai? Bertatik. Zuek, zer dakizue Sumendiei buruz? Sua botatzen dutela, itxoin bizkate, audioa jaitsita daude mikrofonoak, zer? Sua botatzen dute? Bai. Eta zer dira Sumendiak? Nola sortzen dira? Bota! Ez dakizue? Zer da? Lurraren beroa edo ateratzen da? Badakizue zer diren plaka tektonikoak? Bai. Bai, zer dira? Plaka batzuk tierrakoak daudela itsasoaren azpian. Hori da, lurra dago sortuta plaka tektoniko desberdinetekin, ezta? Eta nun sortzen dira Sumendiak? Bi txokatzen dutenean. Hori da, oso ondo. Eta hori da gertatzen dena, ezta? La Palman, ez? La Palman badago itsaso Atlantikoaren erdialdean, ez? Badago olako bi plaka tektoniko. Estatu Batuetakoa eta Europakoa, ez? Eurasiakoa. Todan, elkarrekin talka egiten dutenean, sortzen da Sumendia, ez? Horregatik sortu da hori. Badakizu zenbat sumendi mota dauden? Ez. 4 daude. Gogoratu, gero azterketa gongo data. 4 sumendi mota daude. Daude hawaiarrak, estromboliarrak, vulkaniarrak eta pelearrak. 4 daude. Beraz, etxeko lana, begiratu interneten zeintzu diren volkan mota desberdinak. Ados? Bai. Ados. Vale, venga, grate. Asteburuko agenda. Orain asteburuan egin dezakezuen gauzak esango dizuegu. Larunbata 25ean aste berdea da. Bihar beraz, Oria ibaiaren garbiketa herrikoia dago. Norbaitek partu hartu nahi badu, lasai azaldu. Parte hartu duzu inoiz? Horiaren garbiketan? Ez. Eta itsasoaren garbiketan, edo itsasbazterraren garbiketan, edo inoiz parte hartu duzu garbiketa egun batean? Ez. Bueno, badaukazu aukera, asteburuan. Bale, entzule guztiok, entzun duzue, Oria ibaiaren bazterra garbitzera.
Hemen dauzkagu gure 6. mailako hurrengo parte hartzaileak, ezazutariak, parkatu, egunon? Egunon. Ia, nortu zarete, a ber. Ane. Andoni. June. Eta June, oso ondo, ia erin deitu zaitut. Bueno, eske maskariarekin, azkenean, hori zeizu gertatzen hori, maskariarekin? Batzutan bai, ez? Bueno, han etorri zaigu hitz egitera gure eskolan jarri den proiektu berri batekin, ezta? Proiektu berri bat sortu da. Bai. Zeren inguruan da, Euskaraz gehiago hitz egiteko. Eta zer ikusten duzu, euskaraz gutxi hitz egiten dugu eskola honetan? Uste behiaz. Bai? Baina orduan irratian etengabea zabiltzate euskaraz? Bai, baina dugu jarrita, paper batian. Hemen derrigortuta zaudete. Eta patioan ez? Ez zaudete derrigortuta patioan euskaraz hitz egitera? Ez, oraindik ez. Eta irakaslearekin hitz egiten duzuenean? Bai, euskaraz. Bai? Eta beti betetzen duzue? Bueno, orduan entzun gauza bat, entzule guztiok. Bai? Hemen oihartzuna entzuten da nire... Oihartzuna entzuten du, zuek ondo entzuten hau zueni? Bale. Jetxi pizkat igual, hau, nire mikroa. Osa, nire hau. Kompromiso bat, bale? Hemendik aurrera, gutxienez, irakasleen gana zuzentzen zaretenean, gutxienez beti euskeraz, bale? Bai, hartzen duzu kompromiso hori, 6. maila eta eskola guztia? Bai. Bale. Bai? Bale, horrela bai. Bueno, kontatu pizka bat zein den proiektu berri hori, ane? 6. gelan termometro bat jarri dugu euskaraz gehiago hitz egiteko. Euskaraz hitz egiten badugu termometroa igotzen da. Gora edo helburura iristen bagea, sari bat lortuko dugu. Honekin batera gaur txango bat egingo dugu Lasartetik barrena. Entzuteko zer hizkuntza nagusitzen den gehiago, euskaraz, gazteleraz edo beste hizkuntza bat. Horrekin jakingo dugu Lasarten ze hizkuntzetan hitz egiten den gehien. Interesgarria. Bale. Orduan egingo duzuena da, gaur joango zarete txango bat egitera? Bai. Ikustera pixka bat, aztertzera Lasarte horian hitz egiten den hizkuntzaren erabilera, ez? Bai. Eta nola neurtuko duzue? Babarrunekin eta 4 boltsekin. Bat babarrunekin, beste bat euskaraz jartzen duela, gaztelaniaz beste bat, eta beste hizkuntza beste boltsa bat. Orduan 4 boltsa emango dituzue. Bat izango da euskararen poltsa. Bai. Beste izango da erderaren poltsa. Bai. Bestea? Beste hizkuntzak. Eta laugarrena? Eta laugarrena babarrunekin. Bale, betetzeko beste 3 poltsa horiek. Bai. Ondo, ideia polita. Oso ondo, eta zuei okurritu zaizue ideia hori? Irakasleak esan dizue. Bai. Eta zer iruditu zaizue zuei proposamena? Ondo. Oso ondo, ez? Aukera polita, ez? Bai. Baina orduan, eta zuek erderaz egiten baldin baduzue, zeiten duzu, erderazko poltsara sartzen duzu ere bai babarrun bat? Ez bakarrik beste jendearen. Osea, que zuek joan zaitezkete kaletik erderaz hitz egiten, eta beste ikusten, albera euskeraz erderaz hitz duten? Bai, Andoni? Bai. Bueno, saiatu zuek euskeraz egiten, da orduan beste guztiek entzuten bazituzte euskeraz hitz egiten, esan gute, hemen sasoetakoak euskalduna dira, sartuko dugu hemen babarrun bat. Bale? Ados. Bueno, proiektu polita, ekin diezei gure euskarari. Euskara ahora. Nortasuna eta izaera gorde gabe, kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi dut oizen goizi. Eta jarraian gure ezazu irratiko klasiko bat. Zein da? Pertsonai ezkutua, Erne Belarriak. Entzun eta
Andonik pista batzuk botako dizkigu, eta apuntatu. Asmatzen baldin baduzue edo baldin badakizuen orden, papertxo batean zuen izena eta gelak ere zenbakia eta izkia idatzi, eta hemen Ezaztu irratiko kanpokaldean dagoen, estudioen kanpokaldean dagoen kutxa berdean, zuen erantzuna idatzi. Asmatzen baldin baduzue, zozketa batean sartuko zarete, eta zozketa horretaneko garaia suertatzen baldin bazarete, sari txikiak eta sari potoloak edukiko dituzue. Beraz, Erne Belarriak eta parte hartu, prest Andoni? Bai. Nahi duzunean. Lehenengo pista, 21 urte ditu. Bigarren pista, Lezen jaio da. Hirugarren pista, 1,84 neurtzen du. Laugarren pista, bere emaztea Pamela Reif da. Bosgarren pista, 8 milioi irabazten du urtean. Seigarren pista, aurrelaria da. Zazpigarren pista, 178 partido jolastu ditu. Zortzigarren pista, 117 gol sartu ditu. Bederatzigarren pista, bere ekipoa Alemaniako da. Zein da? Bueno, Andoni, gogoratuko dugu oso ondo pistak eman da, nik uste dut seguro dela, eman dituzun pisterengatik izango da aktore bat edo. Alda izan, ez dakit banek, ez dakit. Bueno, gauzatxo bat, nola parte hartu alda lehiaketa honetan? Entzulei esplikatu mesedez. Nola parte hartu dezakete gure entzuleek gure lehiaketa honetan? Zer egin dezakete parte hartzeko? Apuntatze papera bat eta sartzen kutsa... Paperean zer jarri behar dute? Izena. Izena, abizenak? Ikasturtea? Bai, eta izena, bere izena. Bale, eta gero erantzuna, ez? Bai. Erantzuna. Eta nun bota behar dute? Kutsa bat dago hemen... Hemen Ezaztu irratearen estudioen kanpokaldean, kutxa berde bat, ezta? Bai. Ondo. Bertan sartu, eta aukerak ikusi. Eta nahi baldin baduzue, teknologia gustatzen baldin baduzue gehiago, edo e-maila erabiltzen baldin baduzue gehiago, guk oraindik TikTok eta Instagram oraindik ez daukagu, baina badaukagu e-maila, eta da honako hau gogoratuko dugu, bale? 012-irra@hezkuntza.net. Ia, badakizue? 012-irra@hezkuntza.net. Badakizue, bi modu parte hartzeko, edo e-mailez, edo fizikoki, hemen kutxan botata. Animatuta parte hartu! Segi
etxetan, zutani batera, geldiezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat. Berriz atzera itzuli beharko baginan izugabe, enoa inora. Dena utxetik sortu elkarrekin, dena gure erara. Berriz atzera itzuli beharko baginan izugabe, enoa inora. Dena utxetik sortu elkarrekin, dena gure erara. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat, guretzat bakarrik. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat. Oso ondo, musika paregabe honen ondoren, gure saioaren bukararantz iristen ari gara, eta bukaeran, urtebetetzeak gogoratzen ditugu. Eta horretarako June daukagu. June, gaur zeinen urtebetetzea da? Izadi bataia, Izadi bataia eta zein gehiago? Amaia, Amaia zein? irakaslea, 6C-ko irakaslea? bai. Abai? Ikusi dut nik, olako pasta batzuk edo, olako palmera batzuk edo guretzako ekarri dituena. Zuentzako ekarri du zerbait? Ez dakit. Ez? Guretzako, bai. Bueno, zorionak, ez da? Zorionak. Zorionak bihoi! Izadi pastela ekarri, Iraiak 25, 3 urteko gelan Nagore Lanuza. 5. ako gelan Adriana Amores. Iraiak 26, 2. ako gelan Elisa Hurtado. Iraiak 27, 6. beko gelan Giz Emamuna. 6. beko gelan Telmo Kerejazu. Iraiak 29, 4 urte beko gelan Ifan Zou. Iraiak 30, 3. ako gelan Iker Roibal. Lehenengo beko gelan Isaac Martín. 4 urteko C gelan Naya Hernández. Lehenengo A gelan Hugo Crespo. Zorionak denoi eta ondo pasa eguna iristen denean. Zorionak! Nire urtebetetzak izan ziren, nik ekarri nituen tortilla batzuk,
Ez erituzte jan, ezta? Ez que irakaslentzako bakarrik nituen. Bai. Goxo-goxoak, Ainara? Bueno, bagogoratu irakasleak. Gu prest, beti hemen irratian jateko. Ezta, zuaitz, hurbilduenea, torrena irratiko uinetara. Bueno, zu uste dut bizizaela horian, ezta? Bai. Vale, entzuten duzue horiatik entzuten da esazu irratia? Ez. Ez da entzuten. Nola? Antena daukagu, lasarte guztian entzuten da. Baina horian entzuten da. Egin duzu inoiz froga 105.5 FM jartzea? Ez. Ez? Bueno, entzule guztiok jakin dezazuen. Guk, uin hauetan, ez dugula bakarrik irratia gure eskolarako egiten. Guk 105.5 FM uinetan gure irratia emititzen dugu. Eta lasarte osoan entzuten da. Egunen baten froga egin behar dut eta kotxarekin, joango naiz, motorrarekin, joango naiz bueltat ematen, eta ia zein den perimetro, ia noraino iristen diren gure uinak. Bai, hori egunen baten neurtuko dugu. Gaur uste dut, ez dakit zure ama entzuten ez dagoen? Ez. Uste du baietz. Bota jozu, saludo bat. Bota. Kaixo, hemen dago zuaitz. Bueno, atope irratian dabil. Bueno, gauzatxo bat, urrengo astean ikusi dugunez, 10 urte betetze daudozkagu, hemendik eta urrengo astera arte 10 urte betetze. Beraz, 10 pastel. Bai. Gustatzen zaizkizu pastelak? Bai. Ze zapore? Txokolate. Egiten dituzue etxean pastelak? Bai. Zein da horrela ateratzen zaizuena ondo? Zanahoria. Zanahoria zeiek esan du? Hori bai, niri gudan zait, carrot cake. Eta nola egiten duzu, a ber, esplikatu pixat. Edo zuek nola egiten duzue? Nahi duzuenak, esplikatu. Jogurra? Azukrea. Levadura. Legamia. Zanahoria. Ondo. Eta harina. Irina, edo bizkaieraz uruna. Oso, ondo. Bueno, zer modu zibilizate gure irratiko lehengo saioan? Ondo, urduri pixkat? Bai. Eta zer egin dezakezu urrengo egunerako? Ez horren urduri egiteko. Urrengoan badakizue, esazutari izateko, urrengoan zer bidali beharko diguzue? Emailetik. Audio bat, ez? Zeri buruz hitz egingo diguzue? Badakizue? Pentsatu duzue? Bueno, hitz egiri gelan, Andereñoarekin, eta aber zertara irizte zaeten. Ikusten duzuenez, audioak hemen entzuten dira. Esazutariak, La Palmara ere bidali ditugu, esazutari batzuk, bidali gute handik ere bai, aber zuek nola bidaltzen zaituztegun. Igual. Eta ez daude hildak. Nola? Laba ez daude hildak. Baina ikusi dituzue imagenak? Bai. Eta laba zer dago, irla guztian? Ez. Orduan? No, parkatu? Bueno, oso ondo. Bueno, seigarren maila, eskerrik asko etortzearren gaur gure saiora, espero dezagun ondo pasatu izana, eta gogoratu, euskara, bai. Venga, bat eta hiru, euskara, Ahoa! Aupa, oso ondo.